Amabigarren atala. Ez dago arrazoirik gabe beste inoren bizitza pribatuan, familian, etxean edo postan eskusartzerik. Ez da inoren ohore edo izen onari eraso egiterik ere. Nornaik dauka eskusartze edo eraso horien aurka legezko babesa izateko eskubidea. Inork ez du eskubiderik beste baten bizitza pribatuan muturra sartzeko. Ez da besteen gutunak irakurtzeko ere. Datu bankuetako informazioetara sartzea legearen kontrakoa da. Baita telefonoz egiten diren solasaldi pribatuak entzutea ere. Jarduera horiek hiritarren oinarrizko askatasunak babesten dituzten legeek zigortzen dituzte.